Gure urrengo gonbidatuarekin bikoizketaren inguruan mintzatuko gara. Horretarako gurekin daukagu Xabier Alkiza, bikoiztaile euskaldunen elkarteko kidea zarazu, Bieus elkartekoa. Hori da, egunon, bai, elkartetxo bat sortu genuen, bikoiztaileen artean, eta bueno, ni esan dezagun zuzendaritza maikide bat naiz. Ongi, pixka bat oinarri hartu dezagun, ze goeratan gaude gaur egun Euskal Herrian, bikoizketaren mundu honetan? Beno, ba, oso egoera txarrean, badakizue, sare sozialetan eta pagabiltza, eta prentxan ere bai, eta, beno, ba, egia esan hori gure lanbidea kinka batean dago. Kinka batean dago, esan daiteke sekula ez dela ingaizki egon, eta, beno, elkartea sortu nahi izan genuen, hau pixka bat, mai gainean jartzeko, eta nolabait aldarrikatzeko, ba guztionen parte bat gerala, ez da, ikusentzunezkoaren parte bat gerala, eta bueno, ba, gure hizkuntzako ikusentzunezkoa nola dago, eta ba, gu ere nola gaude, ez da oso kinka larrian. Aldarrikapen honekin batera, bueno, lan prekarioan zabiltzatela ere esan duzu, bereziki zer eskatzen duzue? Ba, bereziki eskatzen duguna da, eman behar zaion garrantzia, eman diezaiola, eman behar dionak, eta gure ikuspegiz da batetikan gobernua, ezta, alde batetik kulturan zerikusia daukalako eta bestaldetik hizkuntza politikan zerikusia daukalako. Eta zoritxarrez euskarazko ikusentzunezkoan hori juntatzen zaigu, ez nahi da nahi ezkoa da, ez daukagu merkaturik. Orduan, gure aldarria ordoa, ezta, gure aldarria doa na, guztiz baztertu dela, azken 20 urtetan guztiz baztertu dela, ez zaigula filme bat bikoiztea kausitu, nik uste dut, atzogola memoria pixka bat eginez, uste dut azkena 2010ean edo egingo genuela benetako imaginezko filme baten bikoizketa. Eta orduan, ba, bueno, eskatzen dugu eta eskatzera joan gara, ba, benetan beharrezkoa dela eta gure hizkuntzak behar duela. Eta ikusentzunezko sektore bat egon behar badu, behar duela. Gu ez gara azaltzen kameratan eta nik alergia pixka dakat. Bueno, orain daukazu aukera orduan. Ez batea atsegin. Baina gu festival honetan ia urtero gaude. Urtero gaude. Aurten ere bagaude. Guk egin dugu Elkano filmeko ahots plantel guztia. Ez, orduan gure lotura industriarekin hor dago. Gertatzen dena da desagertarazi egingo gaituztela. Gobernua aipatu duzu, erakunde publikoei buruz ari zara konkretuki. Zerreman mota daukazue? Eskatzen diozuena, aldarrikatzen duzuena hor dago, baina zerreman mota daukazue gaur egun? Ba, oso harreman eskasa. Oso harreman eskasa. Gertatu zaiguna da, bueno, alde batetik eskatu dugu lan kantitate bat egonda dila, bestela ezin baitugu biziraun ere, ez baitago ordurik euskaraz bikoizteko. Eta horretatik at, eskatu dugu, ba, zoritxarrez guk daukagun eragile edo garrantzitsuena ETB da, eta ETB gobernuaren eskutik doan ETB hori, eta ETB horrek gure lan baldintzak asko eskastu ditu azken 10 urteetan, eta utzi gaitu lan prekario batean. Orduan gure aldarriak hortik doaz. Alegia hemen eskua garbitzea ez dago ondo, eta gobernuaren erlazioa, edo gobernuarekin izan dezakegun erlazioa hori da, gertatzen dena da hutsa dela, ze eskatu diegu, bitartekaritza bat egin dezatela, eta mesedez aldarazi dezatela sektorea gure puska txiki horretan behintzat, eta ez ezkoa jaso dugu. Zinemaldi honetan aurrekoan eskaini ziren ezae sariak, Euskal Herriko Zinema Aretoek ematen dituztenak, eta bertan egon zen Eusko Jaurlaritzako kultura sailburu ordea den Josean Muñoz, eta berak, bueno, jakinen duzu, baina aipatu zuen, Euskal Zinemaren alde eragile guztiek lan egin behar dutela, aritu behar dutela auzolanean. Zuk ze iritzi daukazu honen inguruan? Ba, iritzia baino gehiago gure elkartean eta gure sektoreko zati horretan daukagu konstatazioa, ez dakit euskeraz esaten, zoritxarrez, ba, arduran daudenek hortik jo nahi dutela. Eta auzolana, ez nik auzolotxa esango nuke. Auzolotxa da ematen diguna, ze, begira, aste honetan bertan, ba, korto baten sonorizazioa zaritu naiz, ba, hori, ingeniari batekin, audioingeniari batekin. Eta kontatu dit, ba, hori, internazionalki saria jasotzen ari den korto bada, ez dut izenik esango, eta ezin izan du bere lana kobratu ere egin. Eta horrela bizi gara.
horrela bizi gara. Eta bikoizketan gaudenak ere ezagutu dugu guzti hori, ezagutu nondik datorren etorria, eta gainera irla bat gara estatu mailan ere. Eta horregatik hemendik jendeak bizi nahi badu, sektore honetatik alde egiten du. Yeah. Eta hor ditugu aktoreak, eta hor ditugu ba, gauza pila bat, ez joaten direnak. Zuen erabakien artean hartu zenuten erabakia film gehiago ez bikoiztearena, zergatik hartu zenuten erabaki hori? Guk hartu genuen euskaraz zinerik ez bikoizteko erabakia eta telebistarako ere bikoizketarik ez egiteko erabakia. Telebistakoa betetzen ari gara, ukatu egiten gara telebistak ordaintzen dituen salneurrietan lan egitera, eta zine euskadikin hasieratik esan genien ez geundela egiteko prest, baina negoziazio mai bat osatu dugu, eta negoziazio mai horren tirabiren barruan onartu dugu enpresekin negoziatzeko modu bat bezala Zine Euskadiko filmak bikoiztea. Aha. Baina gauza puntual bat izan da, eta aurrerantzean behintzat bizirik jarraitzen badugu, ez dakit. Gure asmoa izango da, ba hori, egoera benetan aldatzen ez den artean euskarazko bikoizketarik ez egitea, behar bezala ez badaude ba, prestatuta eta ordainduta. Mm-hmm. Bueno, orain zinemaldian gaude, eta zinemaldian lan asko jatorrizko bertsioan estreinatzen dira, eskaintzen dira, zuek ez zaudete horren kontra. Ez da inola ere, betikoa da, nik uste dut sekula ez du bikoiztaile batek mikro bat hartu eta hau ez diote galdetu. Ez, inola ere ez. Oso, hemen kultura kontsumoa librea da, eta horrela pentsatzen dugu. Guk bieusen horrela pentsatzen dugu. Eta baita pentsatzen dugu, bizigaren inguru honetan, bai Frantzian eta bai Espainian, bikoizketa dela, 90%-ak aukeratzen duten ba, kultura kontsumitzeko modu bat. Orduan, gaur egun, analogikoan lan egin dugu, nik lan egin dut analogikoan, eta, bueno, izan zen ezake agian diskusio txiki bat esan ez, bueno, baina gauza bat egitea eta bestea ezberdinak dira, kostuak, bueno, gaur egun, dena azpidazten da, guztia, publikotarako eta bestetarako. Baina, hemen kontsumitu, bikoiztuta kontsumitzen da, eta nik uste dut, euskal edukietan, oza, bikoizketak egon behar duela, ahozkotasunerako bikoizketa behar dugula, eta hemen jendea ohituta dago kontsumitzera bikoiztuta, eta errealitatea da. Nik iruditzen zait ederra eta hizkuntzak ezagutzen dituenarentzat, nik adibidez, ba, filmak frantsesez originalean ikusten ditut, ezagutzen dutalako nahikoa, ez behar bezala, baina nahikoa. Mm-hmm. Baina ez zait batera jola bikoiztuta ikustea, eta uste dut oso beharrezkoa dela, eta aukera, desde luego, aukera, gehiengoaren aukera bada. Eta gure hizkuntza txikia gehiengora zabaltzea, hori da pentsatzen duguna. Xabier, bukatzeko oso egoera prekarioan zaudeltela nabarmendu duzu, edo gaudela esan dezakegu, ze azkenean kontsumitzaileok ere eragiten digu guri ere bai. Baina itxaropenerako zerbait ere, zerbait ona esaiazu, mesedez. Zenba gustatuko litzaidak. Ez daukagu hola pixkat leio bat irikitzeko zenba gustatuko li... Ba, begira, egia esan, arduran daudenak jarraitzen duten bitartean eredu bat aukeratuta dago. Eta 20 urtetan eredu hori bultzatzen ari dira. Gabiltzanak eta ikusten ditugunak aldaketak, azaldu da aldaketa bat, azpidatzien kontu honekin, eta azaldu da aldaketa bat zeinak agian erabaki batzuk hartu dituztenei pentsaraziko dieten. Eta aldaketa hori Netflixen eskutik etorri da. Mm-hmm. Eta Netflix hasi da bikoizketa sustatzen. Gogor, oso gogor. Bueno. Ingelesera. Kanpoko edukiak eskaini nahi baititu ingelesa hitz egiten duten jendearentzat. Baina ez da hasi okurritu zaielako. Hasi da izugarrizko azterketa egin dutelako merkatuan beraien arpidedunen artean, bai, eta ikusi dute gehiengoak bikoiztuta ikusten duela. Da. Eta nahi duela bikoiztuta. Orduan agian horrek norbaiti baia hain evidentea izango da, ze pentsaraziko dio ba, bueno, hanka sartu dula, baina leporaino. Hori xe da, daukaten esperantza txikia eta elkartean eduki dezakegun gauzarik txikia. Bueno, txikia, baina fruituak eman ditzakena. Nik uste dut eman ditzakela, baina benetan kontzientzia falta dago hemen agintzen dutenen artean. Edo kontzientzia falta baina gehiago beste aukera bat. Eta aukera hori ba nahiko ustela izan dela guk esaten dugu. Bueno, Xabier, zinemaldian gaude, gozatzeko aukerarik baduzu? Zinemaz?
ba lotxa pizkat esatea, hola lotxa pizkat ematen dit, baina egia esan behar dut. Jendetsu egia egite zait. Bai. Bueno, bai. Zorterik onena zuen profesio bikain honetan. Hobena opa dizuegu. Eta ikus dezagun, emaitza hori ikus dezagun, bai? Eskerrik asko gurean egoteagatik, Xabier. Zortea beharko dugu, eskerrik asko.